iritziak. Bueno, talde potentea karri dugu eta gogotxetorri geha, ba, bueno, irazteko asmokin eta egun ere zoragarria eta zaigu gaurkon eta berre ondatatzen dan. Zein izango da zuen apostua? Bueno, ba, aurrena gotea ez. Rori eta bueno, Betankur eta Ozkoa pixkate kontrolatzeko egune eta bueno, aber bukaeran ba, bueno, Alejandrokin, Anaia, Bizkonti eta hauekin egotea daukeun eta bueno, aber ondoren rematatzen den. Bai, ni uste ja rematatu genula hasierako temporada beste bezekin Portugalen, gero nerekin Alentejonen nahiko txukun ibili ginen eta honea berriro etorri gea ba, aurrean ibiltzeko asmoz, hor buruan egotea espero dugu Bizkarra eta biok eta uste bai gainontzeko lasterketan bezala ba, forman gaudela, ez, hemen gaur topean burutzeko. Bueno, batzuk eskapaia topa bideu, maiota erakutsi hemen gure bidetatik da beste batzuk aberre bukaeran aurrian egon aldian. Da zer handu da zure esperientzia Kolombian? Ba, esperientzia politxa, ez, azkenian beti izan nahi du profesionalak izatia, batzuk hemen izaten dira, beste batzuk junbia gara horra, baina azkenian karera danotxako berdina dira da posik. Ja bentsete virus hori pasatuta eta bueno, a ber, ja bentsete lasterketa gazteko gogokin. Abaniko nahiko daukeula, ez, bai Alejandro, Jon, ni gero itzuliti datozten, bai Bizkonti, Jesus, nik ustete jende asko daukula, eta bueno, ikusi marko da lasterketa nola juten dan, eta bueno, a ber, ze bide hartzen dut. Mundiketako igoeratan erabakiko da. Bai, nik uste, bai, ez, ezkeneko hiru igoera horiek, ba, bueno, oide, ezkenen lasterketa gortzen duen leku eta bueno, a ber, hau nun garen gu. Neunaz bakarra itzuliti datorrena, beste jente guztia fresko datorretxetik, eta espero danoko hoekin etortzea, eta gaur Movistarreri aurre iteko, kapaz izatea. Hori da ez, pedal kolpe hona zato zona zornutzara. Ba, hei, atzo zentzazin honekin bukatu nahen itzulia, neuretzako amarren barruan welturreko krono batean bukatzea oso emaitza ona da, beraz, ba, bueno, motivazio estopera, eta espero baino beto bukatu itzulia, osake, a ber, gaurre ondo iteko asmoakin. 9 eta 25 eman zaio hasiera klasikari, ohiko ibilbidea izan du, 171 kilometro terri, eta moniketari hiru aldiz egin behar izan, eta itxerendurariek lehen Arriandetik eta gainontzeko biak Zugastetatik. Hasi eta berehala zalaparta izan dugu lasterketan. Kosta eginda gau, iesaldia egitea, aleginak izan dira, lehenengo kilometroetan benetan zalaparta handia izan dugu, besteak beste horri izan dira Tomas Bailiz, Juan Taldeko txerrendularia, Victor Martín, Burgosekoa, Juan Rodríguez Portokoa, Ignacio Sarabia, Intejakoa eta Javier Aramendia Caja Ruralekoa. Gero, testu asko iraun, alegin honek, Muriasek hartu du erantzukizuna atzean, eta ezer ezean utzi du ahalegin hori. Baina gero, Elorriotik igarota gero, beste gizon batzuk ahalegin du dira, besteak beste, Gorka Izagirre, James Oram, Juan Taldekoa, Jesus del Pino, Burgosekoa, Hugh Carthy, Ingelesa Kajarroalekoa, Diego Milan, Intejakoa, eta Mario González, Sporting Tabirakoa, Mario González, baken aritutako txirrindularia, Kantabriarra, orain David de la Fuenteren taldekidea, eta hor saietu dira lehen kilometrotan alde egiten, baina ez dute baimenik izan. Muriasek lanean jardun du, Jon Orriozolak bere gizonak, bere mutilak lanean jarri ditu, hotzan egin dute lan, gogotik, eta Eneko Lizarralde berare aurrera bidali du Jon Orriozolak, bat egin du aurreko zeikotarekin, eta honen bestez, sei joan dira aurrera Durangotik, eta atzean berriz erantzukizuna hartuta Juan Talde Britainarra. Horri esker, tropelak ieslariak irentsi ditu jurtatik pasatzerakoan. Gero etorri da Lokospin taldeko Dimitri Stakhofen ahalegina Zornotzara bidean, eta egia esan, batez besteko altu atera dute txirrindulariek. Lehen hiru orduetan
Orduko 46 kilometro egin dituzte, 82. kilometroan, sprint berezia lehena Strahov errusiarra izan da, bigarrena de Segovia Lauletano taldeko espainiarra eta hirugarren Javier Aramendia Caja Ruraleko Nafarra. Hor sortu da iesaldia, hirurek aurrera egin dute, atzean berrizela zein Movistar, izketan Borka Izagirre eta Alejandro Valverde, Alejandro Valverde harrenetako klasikoak prestatzen aritu da gaur klasikan, eta bien bitartean hirukoak aurrera egin du, minututa laurdenekoa tarteare izan dute Javier Aramendiak, Jose Antonio de Segoviak eta Dimitri Strahovek, eta Mundiketako lehen maldetan Movistarren lanak fruitua jaso du Betankurrek. Erritmo bizia jarri eta Mundiketan gora hirukotea harrapatzea lortu du tropelak. Kontrolpia nahi zuen lasterketa Movistarrek, iaz Jose Arradak irabazi zuen Movistarreko espainiarrak, gaur ere beste erromeste egiten nahi zuen Jose Luis Jaimerenak zuzendu duen taldeak, eta hona hemen ieslariak tropelak irentsi dituen unea Carlos Betankur kolombiarra erritmoa jartzen, atzean Jesus Herrada eta Alejandro Valverde gaur langile, Alejandro Valverde bere taldekideen mesedetan, eta sekulako erakustaldia eman du gaur Alejandro Valverde lanean. Muniketako lehen pasaera, lehen maldak dira, 1 kilometroko igoera, eta Gorka Izagirreren alegina, pankartapean puntuak batzea nahi zituen ormaiztegiarrak, gaur itzuli dira bera eta Jon lasterketetara, itzulian, Euskal Herriko itzulian, baja izan ziren azken unean gastroenteritisak jota izan zirelako, eta horra hor, Muniketako lehen pasaeran, lehena pankartapean Gorka Izagirre, gaur berak irabazi du mendiko sailkapena, eta atzean, orduan sortu da eguneko ihesaldia, Alejandro Valverde, Sergio Parrilla Caja Ruralekoa, Gorka Izagirre, eta gero Giovanni Visconti Movistarreko taldekidea batuko zaizkie. Alejandro Valverdek jo du, bere atzetik Giovanni Visconti sartuko da, biek egin dute aurrera, eta rutsuatik zugazitarako jaitsieran Gorka Izagirrek eta Sergio Parrillak bat egin dute beraikin, horra hor Giovanni Visconti Alejandro Valverderen bila, eta hor dira Gorka Izagirre eta Sergio Parrilla batu zaizkie, eta rutsuatik zugaztitara bidean jaitsieran laurek hanka egin dute eta tartea zabaldu dute. Beti ere minutu da terriko aldea izan dute laurek, eta hon hemen bigarren igoera, Muniketako bigarren igoera zugaztitatik Arriandetik baino xamorragoa da, baina azken metroak gogorrak ditu, 1,2 pendizak dituen maldak baditu alde horrek, eta ritmoa Alejandro Valverdek jarri du Espainiako txapeldunak. Aurten Alejandro Valverdek giru badu helburu, eta orain arte egun bateko lasterketetan aritu da murtziarra, bi itzuli jokatu ditu bakarrik, Andaluziako itzulia laugarren ez irabazi da urten, baita etapa bat ere Peñas Blancasen, eta Tirreno Adriatiko nere izan da murtziarra, eta orain Ardenetako klasikoak ditu begizota Alejandro Valverde. Hona hemen Movistarreko hiru txirrindulariak eta Sergio Parrilla Caja Ruralekoa, iaz sekulako erorikoa izan zuen Euskal Herriko itzuliko lehen etapan Bilbon, eta zorionez jadanik bizikleta gainean ikusteko parada izan dugu espainiarra, eta maila honean aritu da Sergio Parrilla Movistarren aritutako txirrindularia, gero MTN Kubekara joan zen, eta iaztik Caja Ruralen da Mantxako txirrindularia. Alejandro Valverde lanean, gutxetan ikusten da taldekidentzat lan egiten Valverde, maila egiten duenean dena ematen du, eta eskerrenekoa da murtziarra, bigarren pasaera duzue hau, Muniketako bigarren pasaera, eta hor berriz ere lehena Gorka Izagirre izan da beratetik Valverde, eta gero
Bizkonti eta Pardilla pasatu dira, minutu eta laurrenera, Tropela, lanean Jon Urrezolaren mutilak, Euskadi Muriaz, baina ezin izan dute aurreko laukoa. Arrapatzerik izan, atzean berriz, Zalaparta, Kajarroareko Hugh Carty, ingelesa, zuan, zubetean, aurten Kataluniako bolta ona egin du txirrindulari gazteak, Iruñan bizi den txirrindulari gazteak, 9. amaitu du bolta, aurrera egin izan du, baina ezin izan du aurrekoekin, aurreko laukoterekin, bat egin Moniketako jaitsieran, hor da, laukotea lanean Bizkonti, atzean Gorka Izagirre, Gorka Izagirre duela bi urte, bigarren txelkatu zen, Pello Bilok irabazi zuen urtean, Bizkontik ere irabazita zeukan, 2012an, klasika hau da barri klasika, eta zer esanik ez, Balberdek irutan irabazi baitu, Zornotzako da barri klasika izketan, Bizkonti eta Balberde, Balberde, taldekideen mesteetan lanean, Mogistarrekoak hitz egiten, eta Gorka Izagirrek, aitortu digunez, dena hitz egin da zeukaten, Giovanni Bizkontik irabazteko italiarrak, Zornotzan irabazteko, hiru urte irabazea behari, zeramatzan Bizkontik, azken garaipena giroan lortu zituen bi garaipen, bata Galibierren, 2013an 15. etapan da, urrengua 17. etapan bi egun gerogo, Bizentzan, arrezkero, irabazi barik egon da, Giovanni Bizkonti aurten, Haute Barturrean 8. zailkatu da, Estrada Biancan 16. Miguel Indurainen sari nagusian 4. amaitu zuen Jon Izagirrek irabazi duen ekitaldian, Euskal Herriko itzulian Lesakako etapan 3. etapan 5. amaitu zuen, eta azken elkapenean 16. amaitu da urtengo Euskal Herriko itzulia Giovanni Bizkontik eta Alejandro Valverde, Muniketan gora erritmoa jarriz, ondo elkar ulertu dute laurek, ez zeukan aukera handiegirik hor Sergio Pardillak aurrera egiteko hiru Movistarren kontra, kontrolpean zeraman lasterketa, Jose Luis Jaimerenak zuzendu duen taldeak, eta horra hor Giovanni Bizkonti, Pardilla, Gorka Izagirre eta Alejandro Valverde, Pardillarekin izketan Valverde taldekideak izan ziren Movistarren, eta azken metroetan izketan aritu dira, minutu bateko aldea izan dute laurek, oso ondo eutxi diote errentari, atzean ezin izan dute aldea murrizterik izan, eta jarrularekoak saietu dira batez ere Hugh Carty aurrera egiten, baina ez du inok erantzukizunik hartu Tropelean, eta beraien maila erakutsi dute Movistarreko hiru txirrindulariek, World Tourreko maila dutela bikain erakutsi dute. Giovanni Bizkonti Mundiketako azken metrotan erasoa joz, erritmoa bizituz, erantzun dio Sergio Pardillak, ezer ezan geratu da italiarraren ahalegina, zain zeukan Pardillak hiruren kontra egitea, aurre egitea, baina ez du aurpegi eman du, Sergio Pardillak lan egin du Movistarreko beste hiru txirrindulariekin, eta azkenean Sergio Pardillak sari ere jaso du. Hona hemen Mendiketan gora Alejandro Valverde, aurten Alejandro Valverde Milano Sanremon 15. amaitu du, Estrada Bianken 10. Tirreno Adriatiko 18. bukatu du, Murtzian 2. sailkatu zen, Philippe Gilbertek aurre hartu zion helmugan, eta arestien aipatu moduan, Andaluziako itzulia irabazi aurten 4. Alejandro Valverde, Van Garderen 2. sailkatu zen, 26. eta 3. Bauke Moloa, eta Euskal Herriko itzulian ondo aditu den beste bat, Wilco Kelderman 4. izan zen, 96. segundora izan dugu moduan,
arrenetako klasikoak eta giroa du ditu Begixota Alejandro Valverdek. Lehen aldiz, Italeko giroan izango da espainiarra. Otzan, lanean Espainiako txapelduna. Atzean Gorka Izagirre. Esan dugu, duela bi urte bigarna izan zela, helmugan, Pello Bilbao irabazi zuen ekitaldian. Eta jananik, Muniketako azken metrotan, aldaparik ogorrenean, lau txerrindulariak. Eta jarrua, laurten, Euskal Herriko Itzulian, maila honean aritu da. Pello Bilbao, sekulako maila erakutsi du. Eta Eugenio Goikoetxearen taldeak egunero zer esana eman du Euskal Herriko itzuliak. Hona hemen maldarik zailenetan, azterketa burua, errepide bazterrean zaleak, jendia batu da Muniketako azken metroetan, hona hemen aldaparik gogorrenean, Alejandro Valverde erritmoa jarrita, Muniketako hirugarren pasaera, azkena, eta hortik helmugara 14 kilometro besterik ez. Jaitsiera harrian dira. 4 kilometroko jaitsiera, eta gero horrekan, iurretatik, helmugara, Zornotzako helmugara. Ondo jaitsi dute lau txerrindulariek Muniketa. Hordekan ez da erasorik izan, onda hemen postura egokira aerodinamikoan baitoan Bizkonti eta baita Valverde ere. Jaioa da jaisten Alejandro Valverde. Eta zer esanik ez, Gorka Izagirre, Ormaiztegiarra ere, jaioa baitugu jaitsieretan. Minututa laurdeneko abantaila zeukaten. Lau txerrindulariek eta jadanik ordekan. Lanean Giovanni Visconti, italiarra. Bosgarren denboraldia du Movistarren. Eta 2013-tik irabazi barik zen Giovanni Visconti. Igualdiz Italiako txapeldun izan dugu, izan da italiarra. Giovanni Visconti. Arrianetik eugara bidean lasterketa burua. Hementxe Giovanni Visconti errelegoa emanez Alejandro Valverde. Bere kalitatea erakutsi du gaur ere espainiarrak. Eta eskerreneko eta bihotzeneko dela ere erakutsi du. Bere taldekideentzat lan egin du hotzan eta ederki eskertu diete hori Bizkontik baita Gorka Izagirrek ere. Azken kilometrotan jadanik lasterketa burua eubara iristen eta azkenean helmugan garaile Giovanni Visconti, bigarren Gorka Izagirre, hirugarren Sergio Partilla eta laugarren Alejandro Valverde. Honen bestez bigarrenez irabazi du Udaberri klasikoa Giovanni Visconti. Eta tropela minutu eta 33 segundora iritsi da eta lehena Sergei Silov errusiarra izan da. Seigarrena Carlos Barbero izan dugu, Caja Ruralekoa, 7. Ez Bagues, Muriasekoa eta 8. Pello Bilbao. Sí, seguramente ha sido una exhibición del equipo, como dices tú. Yo vengo de una semana muy buena para mí, haciendo una gran vuelta con el País Vasco. Hemos aguantado el podio al final con Nairo, yo me he encontrado muy bien, siempre delante y trabajando para él. Y he tenido también ocasión para hacer bien. Y nada, me voy de aquí con un gran moral. Necesitaba esta victoria, lo he dicho, seguramente soy realista, la participación era buena, pero no es claramente una carrera Pro Tour. Pero para mí vale como una carrera Pro Tour, porque
Vengo de tres años no muy afortunados, entonces la necesitaba y ahora espero que con ese moral puedo seguir así. Además ya sabías lo que es ganar aquí. Sí, sabía, y además con un corredor como el Bala, Valverde, que ya me regaló esta carrera en 2012 y este año otra vez me esperó bajando la segunda vuelta a Monte Calvo y nos fuimos los cuatro de acuerdo y tengo que decir gracias, muchas gracias a él, a Gorka y a todo el equipo que ha sido fundamental hoy. Lo del Bala es impresionante, ¿eh? Cómo trabaja también para los compañeros. Es que el Bala se divierte en bici, cuando uno se divierte lo hace por pasión y no por dinero, los resultados son estos. Va, y ondo, juntza egu lasterketa, ¿eh? Y esane, asiran kostau inda, ¿eh? Guk beti ezkenen guri bida juten die danak eta guk ez gendu nahi beti komun jutea lasterketa, ez? Lizarran gertau zan, iesaldi amalakoa, guk inorrez, atzetik tirau behar, pixkate gortu deu karrera, gure bai taldetxotan sartuz, eta gero aurreneko muniketan lasterketa gortu deu, aurrea jungea, aurrena pardilla ni eta Alejandro, eta atzetik bizkonti sartua, Lauro ge ondo moldau geha, eta hola sartu geha metan. Itzegin da zendokaten nok irabazi? Bai, izketan egon geha, eta erabaki dugu Jovanik aurrena sartzea, eta gero ni, eta gero irugarren pardilla, eta ondo. Horra hemen, podiumean Gorka Izagirre, mendiko zailkapena irabazi du Gorka Izagirrek, garaikora jasotzen Ormaiztegi harra, zekolako lasterketa egin du Gorka Izagirrek, bere itzuleran, eta iruditan Dimitri Strahov errusiarra, esprint berezitako garailea, 21 urte besterik ez ditu errusiarrak, eta bera izan dugu esprint berezitako garailea. Hirugarrena, Sergio Pardilla, Baja Ruraleko txirrindulari espainiarra, podiumera igonda. Sergio Pardilla, lasterketa ona egin ostean, bigarren postua, Gorka Izagirren entzat, sabia jasotzen. Gipuzkoarra, zaun hemen, elkapena, Bizkonti, azken garailea izan da. Bigarrena Gorka Izagirre, hirugarrena Sergio Pardilla eta laugarrena Alejandro Valverde. Horra hor, aurtengo ekitaldiko garailea, Giovanni Bizkonti, italiarra, bigarrenez irabazi du. Klasika, txapela jantzi eta hiru urte geroago lasterketa bat irabaztea lortu du Giovanni Bizkonti. Sekulako erakustaldia eman du Movistarrek eta honen bestez pozarren amaitu du eguna Giovanni.